সেরা পিরো বুরুন আমাকে দেশাতে ইউদেন নারু মারুষকু চামারেন কোলা এটা ওদোলা চামারাতি দারিওলা এটা দেশাতে নিয়েছেন বাস উরেক বা এরিদুরি এসারছেন স্থা বা রিমাসিরেনেন এটা আলা সেনিয়র আতেন্দের আলা সেনিয়র এসাতে নিয়েছেন এটা সেনিয়র এই এবং কোন অর্থে বাড়ির বেলতান তা বেস্তে বিয়ে কেতো সিরেন ওনা আগাবার ওসানা সাস ওরাইন ইস্তাও সাসিরিক Bai hau abar osan, eta zerak hartute maletintxuk, oseak, ba, zera izango zan, korreo, maletintxuk hartute sasitzara eskutaten seguru ere. Eta horri ziren. Eta lehenengo pregunta gine piloto, donde estamos? Kolor rojo zizan ez, entonces con amigos, zan nion. Ondi nio sartu garik ego zan hemen. Ze, klaro, hau eron, hau bere osotasunen eron nio dena, amak eta esate jo den, ba, eron nio dela. Hemen, dauz, handra gazte bikusten dira hori xean litxez amate izeko edo lan, eta ero nieu dela. Eta zuna ipatu ez zuen engunien, eskilera bat, kamila moduko bat igun. Etxeko esku eskilerak, eron zeitzuela, ozea, que kamaratik kamaratxure edo hortatik lastote gire egozana eskilera, esku eskilerak, horrek mantak eta emini doblata eta nudak eta gauzak eta toaliak eta... Horrek ere dut. Bai, bat, personalidearen baten zeu zer hemengo gobernu edo diputazioak edo karguetan Andrea zan Andra Bakarra. Hori izan konorte barik egoana. Eta pilotoa zauritxute eta beste zan horiek amak eta esate gude neuren maletine gartu eta ona sasitzara eskutatzen etorri ziren. Eurek abio ira aldo horreko eskapai gude. Lepo, zer esan duzu, ez ben jakin gorrienan etorri ziren? Ez ekien ondiusi diren. Eta klar, i donde estamos, seguru gara lehenko pregunta izan izan. Eta kolor rojos, ba, erantzuni eutzen eurek. Kolor rojos, republikanos eta bera, kolor rojos. Ekon amigos, oseak, tranquilizain izan pilotoa. Eta berari kargutu gure eta zen, eta ala senyora ezaten nio, ezaten nio namak. Eta gero, bat zelan, eskilera bengone karriotza zela, erropak hain begaldu berin zirela, eta kontateu den namak eta izako. Bai, amalau batera hiru esan. Hau da, Alicanten edo, Valentzian edo, antzadan ez gorrik hilieu den no nor nazionala, nazionala naldeko. Eta orduan, derrepente antzen, osea, juzio sumarizimo batin, eta honen, Karte, despedide bere fotokopia eta horreteko ze, klaro, originala seme izan gure lehen, seme bat baino zen itxi, bosturteko seme bat itxi egon ze, alargun ezan berau. Eta hor duen seme txu bosturteko itxi egon, eta despedide, dekun, bai ezeren nintxe, zango txut, hola ba, berez naturala da, ulesko kuaderno txuet, da? Eta lapizeaz idatzi itxe, eta ortografia faltaran batzuk ere bai usabe, eta Eta denez, gaueko amekatire, parkatu jozte zuen letra txarra itxen dut eta goizaldean emango da saltu handi. Konfesan az, komulgadot, tranquil nau, eta ondu guztiri parkatuten dutzet eta zue perein. Eta gero ja, berandiru apurrek eta sementzat ahokuk eta gauzak, eta deku. Eta ganera azten da, parkeskatuten, ose, eskunganen idazten hau, oztu-oztuke, eta horre itxiteko letra txarra. Gizako. Bai, eta hogeita amairu urtua euko santa hori gaueko amaketan eta goxalden, ba, zera, barriako plaian santoinan hil dute. Baina beste amairu ez. Eta izan ziren ganera, esango zu, sindikato bako txeko eta partidu bako txeko bi. Bi, berau PNV-ko besteren batean. Eta ez da itxezetuten duzu, bai, orain dela hogei urte bainoaren gehiago izan berdeo, eginek, egin periodikuk atara ieun, artikulu luze eder bat horreri buruz. Aita egon zan, bueno, gudari modun lemoitzen izan, penialimunan, eta gero bizkarginak galdu artegia, zentu non de hierroa portute sartu ziren. Bizkarginak eguko momentu berte eta bizkargin tiro. Eta gero, etorzean etzera, Eta, etzen, haitxezarra haitxitxo baino zuen topa, gana du ez. Gu ebakuatan karterriren za eskapan, ama mazarra, geure ama, iseko bi, solterak, eta lehen guzukan kailuren batzu zer bildurri ziren, soldaduko izten izaitxuen mutilean dika, ama bosta mazai, ama zazpi urteko mutile. Eta hor du mutile horrek hartu eta gu humek, anamari nire iztetani, eta ebakuatak gurdi bet behiekaz, Olio txuezuk eta indabe eta hartu urun eta ebakua engendun. Eta, aita etorzen etzera, eta aitxe bakarritu bai honetzen. Eta Andrak eta joan dire, mutilek azta joan dire, arantzata. Atzetik etorri eta galiartan, gengozan ja ordureko dea nazionala sartute, eta galiartan nire gozan. Han deten idu jo dena gure itxe. Eta gainera deten idu jo dena, esan zut,
oso curioso da, ze, abisei euden, ba, gizonatana presenta ditxasela gaur arratzalden haun lekuten horra Ortuellan, Gallarta ausune da, bai. Eta, joan izan, nire aizte beste, anamari lagurteko txuedol, txikon hartu, eta joan izan, zeineaz detenidu euden. Eta, imini euden bidez Bilbora, biden imini euden esan detenidu danak. Eta, itxi uste zue ba zein entre baten, eta ez otzen itxi. Eta yes. Gaue pasaion, gure aizta zarrena, ni baina putxu bezarrau, pasaion gaue aita azta. Ezaten dago da, ba, frontoi antzeko edo lauleko handi beten aita az, ba, flui eule, lo edo. Ba, aita, lehau beraka kontatu jontzi, inoz, gure ama elantxo betarra zan, beste mundu beto, bai, hemen di berroi kilometro bainero, beste mundu beto. Eta gu joten ginen asko elantxo bera, eta behin aitar, eta lehen, esango dut, autobusek itxe den orain direto doaz, atxuritxi, zornotzara eta zornotzatik elantxo bera. Bai, itxe den, galdaka honor, elgailuan sartzen ziren eta bedia lemoatik, eta akordaten naz, aita az joan autobusen, eta hanganen ganera, horrek agirina, atxiriko autobusen, eta ara lastanaka hor daua peina lemona, horri bilintzen itiroka. Aitak, bai, aitxitxeri esotzen nien. Gero ostera, ama ostera nahiko marea uden osten aurki. Aita preso Pamplonara eroi uden, urte bete joan Pamplonan. Eta gero epaietxeko jurateko Bilbora eskolapietara ekarri uden. Eta, bera, bildurren di, amak. Ezen bat urteuko zitzu dut? Aitak ordunia, ia. Gerre sortu zen, eta sortzi urte. Lehen urte egon gudari, hilabete gora bera, gudari. Bigarren urte preso. Eta preso eta datik urte egonen bildurren dipasataz osabe hilioden aurretik eta bildur ziren zaita berzin egotzi izeneko errepublikan ez dira eta bildurren di. Bai. Aita etxeratu zanen, bere ala beran kinto hogeta mar urteaz altza. Eta soldadu, Frankon soldadu ez da bere. Hiru urte, etzera, ba, bitxarteka baino etorri bari. Osea, hiru urtea etxerik kanpo entre bat eta beste. Hiru urtea. Gure lenguzu zarrena, ze, klaro, ni humen nintzen, bai eski nire lenguzu zarrenak, ni baino mazortzio hori urte zarrau ziren. Eta, lenguzu bete ukien duen, Enrique, ondino urte biedu hiru hildala, laro eta ma, ez da izan betu urteaz, mutil zar, eta sortzi urte ini zen etxera buelta barik. Zake, gudari joan, gero Kataluniara aurki joan zan, handika Frantzire pasata gurzekoa konzentrazio kanpon nagoen zan, buelta zanen soldadu, eta ez da eta sortzi urte, etzera buelta bat. Gurzeko gozea, miseria, geixoa, dana. Hor, gurzeko liburutxuetek urte joan orain urte batzuk. Eta nonok esan eta iztiak erosi eta lehidu beren genuen. Eta han zerrendatan, eskenkin, neure haitxe ginerra bebere bai, lemoiztarra. Lehen guzu bat hemen gozo pelako hau Enrique, eta beste bat elantxobeko, eta hainbet gizon ezagun eta gurzen egoneko, eta orduan lehidu genuen gurzeko gora berako Felipe, bai. Eta Felipe esan, danak esatu gure etzen honetaz hainbeste berbat hainbeste negarrin da. Ese me hau dalata. Eta vale. Felipe izen izan, hori erretratu familien eta padotune hor, hori organizaione, tio Felipe izen izan, ba, zera, ozera, que ama egin berdu, baskari behar prepara eta fotografo profesionala bihutik. Eta egin berdu, baina esango dut zela ba, gauze, gaur bakarrik ez dire gauza derra egiten, hemen daur atzuk ekardo esan. Bai, bai, bai. Bueno, ba, hemen dauz, bardin, aitxetama, zarrak. Lengoa, atxe. Oh. Eureka nebarre bat, amar nebarre bat, bai, bai. Eta iseko bi solterak, hone, ziren, gazteena ziren, aitzen arreba solterak. Hau da, ez? Bai, eta hau, hau. Horretire soltera ziren ondino. Eta beste sortzi, ba, koinetu koinetak ez da. Bai, oso kurioso, gaur egun bakarrik ez ziren montaje elegantek itxen. Hau, osaba hau, osaba Gregorio zaitua. Ba, ez zegoen eta zartu ibe. Iseko balenen gizona, ez zegoen marino zalakoa. Eta tio, bera parazan orgoien eta gero montaje joden beste imini hor. Osea, eta hemen, hogeta zeilo bat dauz hemen. Hau da, berau, ez. Ez, hori zarren nazan, hau, hau da. Osaba Felipe hau da, hau. Hau da Felipe. Hau da Felipe. Hau eginen etorzan, eta emozin joan di sortu jozkon lastime, ordureko gure aita esala bizi. Hola, gauzak irakurtzeko. Gogoko izango gan, ez da? Gogoko izango gala.
Bai, gure etzen, eta esken una bakarri galdu, aman neba bapere galdu genuen. Gerra? Bai. Eta zen galdu? Legution galdu. Ha, galdu ingen du. Eta padakizu? Dakigun bakarra da, iau eta lagurteko aman neba gazteena. Aixen zan, ANV-koa. Legutio nagusia. Izan. Legutioko borroka gogorren parteatu. Eta hangaldu. Eta ama eta beste iseko bat ibili ziren ingeruko, osea, esate dut zen hospital de kampaina guztitxetik ibili ziren ia zauritu, eta topate giren zauritu asko eta legutioko gogorra izan izan. Eta, hasi ez da inon, eta Karrantzara ino joan iziren. Karrantzako balneario dana, iegon, como hospital de campaña. Eta han, ba, eta ziren, eta legutiok, eta bai, legutio negoneko, eta zente inok, eta klaro, Lazaro Barrenetxea inok, eta Lazaro Barrenetxea egarritzela gure ama gero bere bizitza oso neukion. Eta ziren, eta esan izan, bai, Lazaro Barrenetxea kaburengo, berata beste morrozko batzuk ibiziren, zulo handi bezabaltzen hilek enterrateko. Eta eurek lehengo jauzi ziren zulora. Dakigun bakarra da. Eta gure ama esango zu laro eta bi urteko izan. Bai esate dio, elixaldetik edo handik, landatatik edo, solotatik edo, bidetik. Dezizun beti ikusten duan bako etxen. Eta da gure Lazaro. Galdu iu dele, hori ez dekin. Eta informazioa esango zu, orain dela, ze izango da baun inozeko bizizan, orain dela sortzia marrurte, el correo le iruten da ni normalen numetarik gauzatu eta el correo eta el correo neko zan zeman ba Eusko Jaurlaritzak Arantzadin bitxartez azterketa bat zela ningo deun ba hil ziren guztiri buruz eta zeren eta orduan ba aiztari bere komentan notzen eta bakitxua ezak ba Osaba Felipek badeko beran zeme eta zemek itxen ez badu nien asa sentiguten nor sartxeko zulotan baia Osaba Lazaro natano kara bardin, loa paino eskara. Tordun, itxen noa karta bat, ba eskatuten aldeudena, ba... Emon dizkuela informazio aldana. Ezin dana, ezin dani. Ezin danik ezin da. Ta, bueno, Arantzadiko para ziren neu ez kontatu. Nik dineuna eska ere, Eusko Jaurlaritzari notzon, eta Arantzadiko para ziren neu ez kontatu. Eta ez ari usten, ba gure leukela grabaketa batin, ba gu ez. Eta talkartu ginen, basarrin, gu lau, bosta izza izen gara lau bizi gara. Baina, basarrin dau Vitoria eta ni gara olau gauzatana, ernega datxuenak edo. Eta baitxe, sekun gure lehen guzuk ezei txipezen gure, eta beran Andre Kontxi etorzen. Eta irurok amen, aurri izarritxe, Arantzadiko ketor ziren, eta emon gehuntze zen, ba, honek, orain txekontatzen bai, dakizune. Danak, bai, zean gehuntzen, guk ez teku memoriri, ze humek edo jaio bako ginen. Baina gure etxetan hain beste berbain da Osaba horretazta zeren. Ah, eta esa ustean, tio Felipena, Osaba Felipena bere, ez ardure izen, zemek gure bat egingo deu, edo ez teu ingo. Baina zu lobezaren aldetik ginezka ere, eta akordatzen nahi eberba kontagen duzen, hona ise kontu duzti kontagen duzen, eta zegan era hori pentsata aita eta amabiziko balitzek ez gureko leuke itxe, eta orduan ba, geukin gu euren partez. Eta hola, eta gero bota iusten informazio, behi bota iusten informazio, Osaba Felipena dakigune, nosilio den, zelan, kontezinu, amen datozen atana, peretan zen, etxen entzun duzen atana. Eta Osaba Felipena, ba zelan, ba, legution bertan, etxaguenen, Amane behi, bai, Lazaro Barrenetxea badiola. Eta zelan legutioko borroka eta gero han legution bertako basotan eta etxauen murua eta handauzen zarat eta handauzen herri guztitxeko kanpo santu ondotan eta fosako munen handauzen badakiela. Baina gehiago ez duzte emona. Osak eta plano bere bai, eta hor dita, honen modu haitxuan ez duz ikusten horren arte dut gara bere. Baina ez dauki aina. Baina zer berez. Noiz eukizen nuen hori karrezketa hori amen, ondala? Bixango dire, bai, getxu hau, ze lehen guzu bizizan, zeko bizizan eta zeu gure. Zeretorri jatzen, bueno, ez que guaranta diaz, alkarrekin gero, zer, eta zer puntuz. Ian norre torre jatzen hori egiten. Gaztelera zitea mutil bat, jibi? Euskeraz bere, bai, iru mutil etor ziren, eta bik itxe duen euskera eta beste batek erdera utzen. Bai, guk euskera, geure kontuko euskera kontagen duzen, eta gero, ba, mutilareri berbaitxen gehon zuenen, ba, erdera etxen gintzen. Jibi izango zen. Bai, eta holantxe graba eta iozkuen, eta zeren, bai,
Eta gero bota jozten, ba, planok eta duzin ondauzena, fosa komun horren, no, no, zen beterritzen dauzen anin gerua edetan. Barrabaskeri itzela izan zen segundrezetan. Gero ganera, badeku lehen guzu bete lan txoben, adere gurzen egoneko laro eta amairu, amala urte dekoz baino nizkero zabaz. Eta orain urte partida ba franko itxosten, klaro. Ba, legutio nini euden, basotan, bason fosa komunen bat ekien lekun, astarnetan apatu eta legutioko kanpo santure eron, eta han idau monumentu beti mintxe, nik neuena zegoen. Bai, lehen guzu hori egonta da. Lehen guzu hori egonta da usarrena. Horrek eure pere agerren gazte-gazte parte hartu jo den, eta zeren da, abai. Bera begudari izan zen ez? Gudari. Laro eta mail urte? Laro eta mala urte deko zorain. Gazte-gazte txu. Burzen bere egon zan bata. Eta badak izu zen bat egin. Ez, takitxe, eta marino izan mozan ze horretan, akelan txobeko gehienak marino zirena. Zer esan ditutu, bueno, en kontu guadan zariaz, eta justa hau Jimmy honekin, eta Paco Etxebarriaz, eta beti kauzarren manetan. Bai. Etzi? Oi, Paco Etxebarria, nik beran gauzak ikusten da zemakutzen dana, irakurritan da zerbitzen dut eta ez da mile gorro emongo, nik dino gana, Osabala esaro oso gatxi zengo da, zean galdu zen. Eta ez dakigu, hango fosa komunen baten lotu zen. Bai, Osaba Felipe badakigu non dau, Kantabriako, hau, pausu bibiden, Santoñako kanpo, Santun kanpo. Ez da gertatzen da, baimenak, gauza asko, problema asko dauz, eta gero finantzia zinu egin. Eta gero ganera hor, kasuetarako goizalde horretan amala bilo dezen. Eta dana gure izen, gure espa deude, zabaldu alda hola ufosa bat. Bai, alda bezala. Nira izte egonta dau, eta etxeko lurre eta etxeko lorak eronta ara. Nien ez egon inoz bai aizte bai. Bai alda bezabaldu, Bueno, kontu bakitu zen den? Ni Paco Etxebarriari belauniko eskatuko noizkio. Nire osaba. Eta arantza digo, pregunta justen, akabuko zein justen. Eta zuek zer, eskat, zer gureko zen duke bata. Esan dutzen, ba nik, ja, bengantzarik eta baperez. Ganera, izen zirenak izen ziren eta are jonta dauz, baina eskio geuren modun. Zez, geubere zarrak arata, esan dutzen. Baia, Osaba Felipe badakegu gitsi gora beran ondan. Eta haren aztarnak ekarri, eta beran Andre eta Seme, eta beran famili daun, lekun, imini, eta elixako bat in elixan, ezin iziak en ordu nin. Geuk mesak eta geure barrun induz, baina ezin izen zan, eta gure etzen egoten zan, egarri, bai aitan anai daitxik, gehi hau, ze klar, etxeko Seme zan, eta horrego zan, aiti izetan goma, eta egozan hor, eta bai beste gizako aitxik, angaldu zan aitxik. Eta gure amak betia egarri beran nebe. Baina, handu, angaldu ziren. Bueno, bazaten dut zuena, bueno, gu testigantzak hartzen biltzen gara. Bai. Eta gero gauza asko gehiago informazioa biltzen. Eta dana harremana zuzen edukegu, anantzadirekin, Pakoaz, bai. Jimmy horrekin, eta hori da, no? Bai. Guk... Preguntako neuzkio, ia ez zan posible Santoñako kanpo, Santun kanpo kaldekin. Ni galdetu gota Jimmy, eh? Ia posible. Eta Jimmyekin, bariko egon binaz. Kontu da, guk mobidute, bi fosa zabaldu dugu. Eta fosa batetan lau gudari aurkitu genduzen eta bestean inorrez. Zelurra mobiduta hori ez. Lau gudari horre di, hain ospetzok egin direla ziarramendita, hori bueno, gauk ipini genuen. Eta barik honetan, fosa barre baten lanetan aztena goiaz. Baina danakan gure parajean, eh? Segunan, Markinen. Bai, justo gau da, Markinen eta goi barreko mugan. Eta barikoen hasiko gara, oin oso kezkatute gauz, eguraldi txarrat ez dakit zer, betu. Ejemplo modu nipini gauzat, betu partikoan zer daukadan, eh? Betu, bene markaida, zure telefonoa, atzo telefonoz izan doztasune, eta hemen barikurako apuntetxo ezen gauzak, atxurrek, palak, markiltxoak, marketako zintak, metroa, portzatxoak, erratuladora, angulo transportadorea, kopaleta, plastikoa, aizkorak, zertzok eren mitxo zen, barikurako... Bai. Osea, honetan gabiz, ez? Eta gertatzen dara da, da oso gauza, informazio zehatz eukitxea oso gatsa da. Baina, Osaba Felipe nuen ikusten nekoek gero, berdeu, ze amala pertsona batera, eta kanpo zantun kanpo, eta nire izte jonta dago, eta kanpo ongitxi gora bera ezautzen hemen izen, berdeu, eta Zagondoko lurre, ose, beranetxeko lurre eta lorak eronta. Igezko partean guego minan, jakinde, bazarritar batek, hamen nireitak lurperatu ban, arbola honen enbora dauen, azpian, azpian. Justo karka bat itezan, eta segur lurrek mobi dute dugu, ez gaino topo.
baina irezko partean egon ziren eurok ez gu musikan, kanbozantuko horma baten hamen hil zitu izan da bertan lurperatu, ez dago ibendan aterren ezartu pago. Ez que... Gatsa da, eta alegin hau handia da. Oingoan, normalean makinak ineta iten da. Oingoan, geugo jasentxe da... Eskurs. Atxurrekin. Atxurrekin. Eurakin, eh? Onda atean, azkenean igual bariko ez gara jugu, eguran dik txarrak onda dagoelako, eh? Bai. Ondo ateratzen bada, hemendik hilabetera, hilabetera, entzungo dozu. Eta bihar bada ikusiko nazu. Betu, boligrafo batekin, ikusi daizun, apunta bingo dutzut, hartu dozu karpeta txorretan, gure elbide, guk interneteko elbide elektroniko bat dukegu. Apunta bingo dutzut, eta alabiari edo zen, begiratzeko eta zer irakusteko. Hainbeste gauza daukegu, eh? Hainbeste gauza. Azkenengat, tariku edie, arantzadigaz, biherrak eitzen, ortsa, azkenengoz, kale indogun horretan. Edo, bueno, aztion ikon dugu, zeba, urtea dizelako markinara sartu direla Frankon soldauak, ba, lortu dugu zen irudi batzuk, bideo irudi batzuk. Eta honekin, be, albizte atateko asmoa daukagu, abioi honen inguru honekin, zer, lortu dugu, Kataluniatik, katalanez, irudi batzuk abioiarenak. Horronenak. Bai, abioi hor geldinik zegoela, tali. Eta, igual, zede, baimena gote moztazu behitet, zeuk esan doka lau gauzatxo ipini, eta atarako dugu, eta... Eta esan utzun, telefonoz esan utzun dut, dokumento filmatu bere, ordu erdi pasautxu, ordu erdi, minetu erdi, hogeita amabi segundoko edo, dokumentu dau, nire alabeteko ornono gordeta. Baina egin zeinan badaukat, eh? Badeko zuen. Pelikula gata, espias bazos. Los espias de Franco. Los espias de Franco. Eta ganera pasaiaten, orain dala, igual irue dola urte izango dire, ikusi, eta neu bakarriko, eta neu bakarrik ikusi. Eta biemonean alabari eta aiztari eta denari esan, baiak isu eatzo geure abioitxu ikusi dut. Eta ganera lemotza, basarrietxe bat aban behan lemotza behitzuten da. Argazkia ziren koizitxe, gure etxea esan ez da ikusten dokumentaren. Baina argazkian dauena zuen etxean. Bai, hori bai, horrein esango zut, no. Argazkia, osea, dokumentara dago koizitxe, zati bete mendiko itxi berantza, eta hanbeko basarrietze horrein zaz gertzen dau, eta beste bat beti gorantza eta Santa Marineko atxak ikusten dira dokumentalean. Ostera gure etxea ez. Gure etxea, oh. Bueno, ba, oin beste aipamen bat kontuko zut, abioena, lehen eukio gura, baina pasau ikate, eh? Kontu eda, abioi hau, honekin gan, erdea esaten dara aterrizaje forzoso. Forzoso. Ez? Eta teorian, lehen, olako aterrizajeak itxen zitu zenean, abioiak apurtu itxen zenean. Apurtu akabaitxen zenean. Pertsona kil, eta hori den hori ez. Ba, fabrikante, abioiaren fabrikante esan, enpresa ingles bat, Envoy, eukin izena. Ba, Envoyk, horrek argazkiok, eta reportaje bat eiban, eta asko zabaldu izan mundu ziak, bere abioaren seguridadearen propagandia. Bai, izan, jauzi bai, apurtu ez. Hori da, eta esaten dabe, hori gaitzik izan baino, ospetsu hau egin kontu. Guk hau, hau ez dago erosetxe jorti inglesien, eh? Ez, ez. Osea, aire espiten boi hau da abioaren izan. Benetan gauza harrar, jo. Eta jartzen dago, betu, bestietan jartzen dago, mila behatzen dago eta maikan egiltxe zala, mila behatzen dago erogu izan eukibela ez dakizten, baina honetan ezaten dabe, zein egunetan jauzitzen, eh? Ikusten dozu, ozea... Bai. Etxean esate jo den genera, sartu zen, meinako txeka aldetik, ozea, txosatik sartu zen, ez da? Eta etxeko teileatun, ozea, teileatun denean. Eta aurreko landan. Eta horrek esan dazu den, zesta, Barakaldoko ingenieru hori etosan, gizon zara batzan. Eta horrek esan eusten, probablemente, bio el piloto, bio el tendido, y hizo, o sea, de repente, o sea, luce tu invierna, de repente muzturre sartu, kableaz jo ez itxeko, horrein ikusko zuzein. Bueno, ba, orduan, hau esan dakoa, abel esan alabari behitzeko, eta nik behituko atzut telefonoz, guk mehi dugunera, hogeita zei hori, baina egun batzuk aurretik, notizia sartu. Bai. Ez padago sartzen izango da, ostiralean zabaltzen dugun horretan nobiade handia dauzela, baina sartuko dugu. Janeko landuta daukegu, ikusi oso alegin du garin informazioa batzen, gauzak egiten, ba, hau aipatzen dutzona, abioi horrena, eta hori ez, ba,
Deitxuko dut zut, ikusi dizu. Bai, bai, urtengo bat. Gure internet egon da, guk ez daukago arrakazta, guk ez daukago uste izanako asmoni. Gure kontua da, baina, jolin, testigantza jaso noguz, gudari goiak, ba, garai hartako, erareko jendea, bazterritarrak, ez dakizat, egun da piko pilo bat, ez? Eta, ba, hor ikusiko duzu apurtxo bat, begiratzen malo zuen, ez? Bai, alabe, zuin eta loba, pero bai loba biteko ez gazte txunk eta horretan neuk ez dut erabiltzen internetik enaz modernisa, baina eureke badaki erabiltzen. Bueno, niko mo, ez az antigua laku, niko mo. Bueno, gu isen gara, esango zu, gure belaunaldia isen da, eta batez bere handrak, eta batez bere handrak, gure sasoia normalen, hemen basarrietzetan berein, mutil karrerakoak eta urte joden. Baina neskarik batxilerri eudenik eta ikasketa puduetan altutxo egionik eta... Baina, zupai. Bai, gupai, ez nipak argaizta pere bai. Baina, nira hori dit etxeko kontu. Bai, aita, aita san... Etxean ahaldalako eta borondatea... Aita san aurrera basarri txarra san. Anaia karrera dune, baina bera ez, bera oinordeko alotu san basarrian. Eta gu, ba, bostalaba bizi zen ginen, zemetxu betu metan eukio den, baina izan, eta bostalaba txu. Eta beti izatea, neskak egon berdo zuen, ondo preparata mutilimun. Osea, aurrera du betzen zazoiaretarako, oso gazte izan, akabun bere berro eta sortzi urteko hilakon, badire, hieiru hori urte ja hilakuri aita. Bai, mila behatxe da, berro eta amaseien hilakun. Zartuzu, Felipe baino, lau urte gaztea. Lau urte gaztea, berro eta sortzi urteko hil zen. Osea, gerratik eta bili eta hogeita maika urteko edotzen atorri, ja geixorik etorri, eta berro eta sortziko hilakun. Azkote asko, jartzelatan da ziren geixotzen, baina bakaraldi luzea eta geixoen aurrien eta defentzak eta asko galtzen zituzten. Kartzelaren ostean Franko soldadu bere izan zen, eta horretaz esan gai jaten. Bezaten gura huir, beste urte batek kartzelan inbaino. Bai, ez guk olan jentearekin, etxekoekin eta berbeinde, askote asko, osasuneko gizona joan, eta guzti zaulak, eta handik idula urtera, hil eta adinek, osea, urtik bai igual berro eta marro urte do, bai, hondi nioik. Bai, berro eta sortzi urteko hilakun, bai, aurretik urte askotan bere gehiagorik egon da. Hori, bai, barru, kartzelan egote zinen, alimentazio oso txarra, hotza, umeari eta... Bai, bai, bai. Aurre ingo. Gure esok egin duzen asko kontak, berba asko itxeko egin duzen. Aita bere bai, aita bagazte galduen du, bai, gero ama bere bai, eta ama detalia asko, eta gauza asko, eta ni pentsaten dut, gauza derratirela nik horren lobari eta kontratzen dut zehaz. Eta esan gotzut, pasadan azten egona zondinio, Gazteizen duen, Gazteizen dekot alabazarrena bizitea hemen eskondute, eta txikarra dekot Gazteizen eskondute. Eta Duranako ikastolan da giltzaz beran umek. Eta horrein zu, txikitzuenak batzuk ama bost eta ama zazpi urteko teuke, ez baina gero zazpiko bat teuke. Eta ba, ezaio zuen mamari, azte buduten etortzen, ezaio zuen mamari zezan dut zuen eskolan eta ba, gerrari buruz berbetan egin gara, eta amoma ia iongo zintxek ezen kontaten gerrako gauzak. Eta bueno, esan dut zuen, bueno, ez da nani gerra bizien eunin, baina jakin asko indot neure gure zuen eskerren. Eta esan gotzu, pasadan azteko aztelenen, egon gintzen Duranan, Duranako ikastolan, zazpi sortzi urteko meri egi esan kontaten, eta honesik abioian eta. Eta esan otzen, inordureko esan otzen, lastima ez dekot erakusteko zaizteri itxin otzen. Ezera, gauza bat eskatuko txuete truke, nik kontako txueta ze gerrako kontuk. Neure memorin ez dau gauza handirik, baina neuri kontaneko. Eta zue, bakotxa marrazki betin goztezuaz, gehi guztan da txuena gauziaz. Alasekoa album bepota dauzte, unue bakotxan folio bat, danak marrazki behar, bai hain betek, batzuk iru lerro, beste batzu folio asoa, idatzitxe, idatzitxe. Euskera alago lau, asko alago lau. Eta atzo bertan, aiztasarren nabizida horrondor, eta areri itxin otzan eta ez teko temen. Baina ze politxo eta gauza batzuk eta kontata detalie, ba, bueno, ni kontan otzen apuruet, ume ikuspegitik eta ba, ume nintzela atxorbean, solori hartotain da bera itxen hilego zen nire familie. Aita bere zuerta izan etzen eta hortxe ere itxen,
eta abioi bat etorri eta ametraia ingin duzen, solon, ametraia. Bai, eta zelan, ba, aitxitxe, alejo, zarra, ba, seguru bere, idik sosega esinik eta lotu izan solon. Eta beste duzti, ba, karka bara retira iziren, ba. Eta aitak zelan, ba, koixin nindu, notzara baten nindegoan ni, solon bartzaren, atxin jume gazitzen zan mugun. Manta bat eta almuda pare bat imine eta zein hor. Aitak hartu, eta zen, ikusko bat zen, zelan marrazki intxe. Hori? Baina, Monikako bat, aitan irudi, holan, eta azpian, otzaratxue, ama, zein egarren dala. Eta aiztari atzo batek eukion hemen baserrikok, eta gero atzo irun den eroien gaurrek hartu debatzera, han bizidanak, zarrenak. Hume, bakotxak gehienak, esan, alaberio ere esan otzon, Gasteizko alaberi esan otzon, ikusko zulidea zenbete abioi ikurtetzen duen, eta bai, gehienak ere abioiak. Eurentzako abioia? Abioia, eta ranera, ba, esan otzen guretzat, abioia gaur egun bat turismo edo vieja edo gauza ederrak adierazatun dasko ez. Beha, guretzat abioia zeo zer terrorifiku, ose, ikeratu itxen ginen abioiakaz. Eta zan, bat behin ametraia ingin du, esan, urrengon abioia jauz izan ez zondon. Orduan guretzat abioia, eta abioia, bai, ametraia eta bere. Eta orduan guretzat abioia ziren zeo zer bildurgarri. Eta zaren, eta klar, abioia eta hoz gehienetan. Eta hor bere abioia agertuten da, bai ikusten da, Monikako bat, klar, zazpi urteko hume batekin lehine, holan ikusten da, eta azpi, otzaratxu, neu. Arreaz gehatuko zen? Ba, berari ageratu jatzen antza. Eta oso goza politxek askok, zera, hone, reja, gaita zelan kartzelan eukinean, eta zen, eta zera pintxe kartzelen, airu gintxe, eta bat. Baina, abioia gehienetan. Eta hori esan duzu, handuran, eta hemen sopelan alakorik indutu edo? Sopelan ez dut, nio, zin, zazte uste eskatu dere, eta ez. Sopelako eskola, nik behar... Horrego nahi zaztezu, ne, aurreko eguenean ez dizen zan posible, liburaren eguna zelako... Bai, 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 ipuñe kontatzen joan, erriko ipuñe kontatzen, ez gerrari buruz. Gerrari buruz inoz ez duzte zer eskatu eta ez. Ixe zan liburun egun esan, eta, klaro, hemen eskolan da berro eta bost, di berro eta mar maizu da, ozi ez hortzire, hemen matrikule, moment honetan da ere dut zedeku. Behinik hemen eskolan behar inoen amazortzi urtetan neu. Berton, Ba, berton. Eta orduan, ni magisterio inoen baina nagozitzen ez gaztetan. Gaztetan estudio ginen duzen behir magisterio hori. Baina, Franko hitxe osten, euskera lan dule lau, eta gero magisterio inoen berion. Eta, berro eta zazpi urteaz, akaba, berro eta lau ezazi, berro eta zazpi ez akaba magisterio, eta jubila arte irudo eta bosturter arte, sopelan berton behar. De ere, du sortu gendun, esken nuen pentsaten aurrera ingo dugunek, eta gaur egun, ies hortziren nuen de ere dutze dugu. Eta, lantzen behinen gehitzuten deustea lan zeu zer kontateko eta lagun betek itxuten bene ipuine kontaten goaz eta hizkuntza diferentetan. Eta gure du, ba, zuk zeukure dozun mailan eta zen duen nagozi txukuro dodaz. Ba, zeigarren mailan, zuk euskera kontateko, baia erriko ipuine. Erri duztitek uz geure, basarritar usineko ipuine. Eta... Zaseko pasartiek ipuine inde. Eta horrexetan jo nintzen, horrexetan jo nintzen, iru klasetan egon nintzen. Ba, gure taldien gauzen lau horretatik, neska horrek, familia izaban, horrek ez der, eta gutxi da bila. Baina bat apatxi, Gasteizen bizia bera beha. Nahiz da Etxebarrekoa den eta bera beha irakaslea da. Eta abeto, ape, lanien dauela, Igez amaitu dago psikopedagogia, gona, kuraz honetan, lanean irakasle, eta gero ikasten, ja lizentziatura bat. Ba nire izen zen, nik gaztetan ikasketak eta nien hundu zen, baina neure ikisinen unaretan denun sekule beharrik nintzen. Ba zerri lotu nintzen, ze berrik nintzen, eta aitak ez eusten gure duzu neukeratu, baina ba nire lotuko nahitxeke aita, ba bueno, ba lotu. Eta lotu nintzen, eta handi lasterrera gero aita hiliakun, eta amak, amalargunek, eta neu eta hurren baizte, ba zerren bizidan Vitoria, bi bizidire, baina Vitoria. Ingendun behar, zehume bigen kasan ondino, eta baren estudiok eta itxeko eta zarren eskondutu dutxe. Eta, unen egun ejerzidu, zehonika zera horregun administratibo da, nire binean, kontaduria, teneduria de libro, takigrafia, mekanografia, eta horrek eta letra ingelesa elegante, eta hola gozak irakatzi urtzen, monjak eta. Baina, Franko hil ondoren,
Aiza batek animata, ba, no benoa, ze hizkuntza eskolan deustun, ba, euskera, eta, ez duen, eta, zer ingo dut. Eta hor dut txila alabak azitxuneko zen, eta burbetan... Libria ikusten zen, ba, ez? Jo nintzen eta euskera landu, lehenengo euskera ikizi, euskera alfabetatu, nintzen, alfabetatu gramatika. Gauzak, ose ez bakarri berbaitzeko gai izan. Bai, apurbet irakurtzen, eta edazten, eta asko irakurri nuen orduan euskeraz. Eta akabanen duen tristeza bat eukinen, lastimeo akabatez, lagun arte ona eukinen. Eta, ala, apurbeta bultzatu bertako irakasle bate pere bai, da zeuzeren berzunketa zeren, eta magisteritza itxen hasi. Berrogeta lau urteaz. Berrogeta saspi ez amaitu, eta amazortz urtetan behar. Egon zara, horretan. Zura dineko askorik ezan egon mundurroan, eh? Ez, ba, bueno, nire promozioen gu lehengo euskal filologian lehengo, osea, karrere euskera ingen duen lehengo, ezin minan, misterio, bai, derion, bai. Eta, mila bederatzen eta irburo eta meretzian, hasi ginen. Laro eta bien akaba, eta bimilier arte beharren. Nire nahi bat epe, nire motaik izan zan institutuan, Feliz, egin da, laburte kantzer bat egin izan, ez? Baina, gara behibil izan, urtzen lehenengo taiko. Eta, adek, noz amaitzuko gara, adek, amaitzuko gara, laro eta lau, laro eta bostu. Bai, ni baino ez trautu. Gu izan nien lehenengo promozio aderio. Bai, bai, bai. Eta, ni berro eta laburteko. Eta nire ikaskideak, amazortzi, batan batek, amazazpi, amazortzi, akaba bari, batxilerak bata batera. Neuro mekixetela, ez da jubila nintzenen, etorri atezen danak, etxe honetara, nahi du minen horra gora restoran batera bazkaltzen, eta danak etorri atezen, jubila nintzenen, zelo da, den oso lagunan egin entuzen. Eta hola nixen zan, nirean hasi nintzenen, klaro, nik euskera berbaz, ba, bueno, beti hindu, eta haitzen egon, baina alfabetatutu nengoen, eta hor duna nasi ginenen, gitsi ginen, ume euskaldunek ziren, honek amazazpi, amazortzi urteko kumpaia, alfa batzuk ikastolak umek eta horrepai, baina beste batzu ziren, etxetik euskaldunek baina irakurtzante idazten bezekienak, eta lehenengo promozio. Eta hor lehenengo kurso akaba hor dureko zaizuna izula, bai, momentu horretan egoan, matrikula, aberatza, eta berdu jente, tengo zeuketen, bildurreta lotze ikeragarri, holan, labairu nahi beturtetan inuna behar. Bai. Eta horrez atu zen duen Javier, ez? Javier horrez atu nahi, horrez atu nahi, Javier. Eneu neuki beraz, harreman zuzenik ez, bera goroko mailatan eta egon gozan. Eta... Ni akordaten az, orain bikario Bilbon dagoan Angel Mari unzueta, eta beran arreba gaztena, eta beste ondarrutar bat, eta mundekako Jose Mari beste abadin izan hori bere, Jose Mari... Jesus! Anai ebere famatu duko literatura konduten eta. Bueno, bardinda. Bardinda. Bueno, ikusiko dugu tokiki? Bai, bai, gure dozu momentu. Zer, nire gino dutena da igual, honek hausak neuriek erdi batu. Gero batuko dudaz dana. Bueno, baina neuriak edo... Dana hankaz gure mindu. Nire izte egonta dau, eta etxeko lurre eta etxeko lorak eronta ara. Nire nasego niñoz bai izte bai. Bai aldabe zabaldu, eh? Bueno, kontu bakitu zer den? Ni Pako Etxebarriari belauniko eskatuko neuzkio. Nire osaba. Eta Arantzadiko pregunta eusten, akabuko zein eusten. Eta zuek zer gureko zein duke bata? Esan dutzen, ba nik, ja, bengantzarik eta paperez. Ganera, izen zirenak, izen ziren eta are gionta dauz, baina eusk, geuren modun. Geubere zarrak arata, esan dutzen. Baia, osaba Felipe badakegu bitxi gora beran nondan. Eta haren aztarnak ekarri, eta beran Andre eta Seme, eta beran Fameli daun lekun, imini, eta Elixako bat ine Elixan, zez, ezin izeiaken ordu nint. Geuk mesak eta geure barrun induz, baina ezin izenen zan, eta gure etzen egoten zan egarri, bai aitan anai daitxik, gehi hau, zeklar, etxeko Seme zan, eta horrego zan, aitxik eta momata, horrego zan hor, eta bai beste gizako aitxik, angaldu zan aitxik. Eta gure amak betia egarri beran nebe. Baina, aldo, angaldu zirago. Eta ganera pasaiaten, orain dala, igual irue dola urte izango dire, ikusi, eta neu bakarrik hor, eta neu bakarrik ikusi. Eta bi emonen, alabari eta aiztari eta denari esan, badak isu eatzo, geure abioitxu ikusi dut. Eta ganera lemotza, basarrietxe bat aban behan lemotza behitzuten da. Argazkia ziren koizitxe, gure etxea esan ez da ikusten dokumentaren. Baina argazkian dauen azuen etxean. Bai, hori bai, horreina esango zut, no.
Argazki, osea, dokumentala dago koizitxe, zati bete mendiko itxi berantza, eta handeko baserri ez zeo, nintzat gertzen dau, eta beste bat beti gorantza eta Santa Marineko atxak ikusen di, dokumentalean. Ostera guretzea ez. Gure zuke gugien duzen asko kontak, berba asko itxeko gugien duzen. Aita bere bai, aita bat gazte galdu bendu, bai agiro ama bere bai, eta ama detali asko, eta gauza asko, eta ni pentsaten dut, gauza ederra tirela nik horren lo bari eta kontatzen dut zehaz. Eta esan gotzut, pasadan azten egona zondin jo, Gasteiz ondoan, Gasteizen dekot Alabasarrena bizitea hemen eskondute, eta txikerra dekot Gasteizen eskondute. Eta Duranako ikastolan da giltzaz beran umek. Eta orain zu txikitzuenak batzuk ama bost eta ama zazpi urteko teuke, ez baina gero zazpiko bat teuke. Eta ba, ezaio zu amomari, azte buruten etortzen, ezaio zu amomari ze esan dut zuen eskolan eta ba, gerrari buruz horretan ingilgara eta amoma ia iongo zintxekezena. Berreita. Kontatena, gerrako gauzak. Eta bueno, esan dut zuen, bueno, ez da, nire gerre bizien eunin, baina jakin asko indot neure gure zuen, eskerren. Eta esan gotzu, pasadan azteko astelenen, egon gintzen Duranan, Duranako ikastolan, zazpi sortzi urteko unberi egi esan kontaten, eta honetxe kabioian eta. Eta esan otzen, inordureko esan otzen, lastima ez dekot erakusteko zaizteritxin otzon. Zera, gauza bat eskatuko txuet, truken, nik kontako txuet da ze gerrako kontuk. Neure memorin ez dau gauza handerik, baina neuri kontaneko. Eta zuen, bakotxean marrazki beti ingozte zuaz, gehi urzen da zuena gauziaz. Alasekoa album bepota dauzte, unge bakotxean folio bat. Danak marrazki behar, bai hainbetek, batzuk irulerro, beste batzu folioa soa, idatzitxe. Euskera alagola, asko alagola. Eta atzo bertan, aiztasarren nabixi da horrondor, eta areri itxin otzon eta esteko temen. Baina ez zepolitxo eta gauza batzuk eta kontata detalle, ba, bueno, ni kontan otzelen apruet umei ikuspegitik eta ba, ume nintzela atxorbean, solori, atotain da bera itxen hilego zen nire familie. Aita bere suerte izan etzen eta hortxe ere itxen, eta abioi bat etorri eta ametraia ingin duzen, solon, ametraia. Bai, eta zelan, ba, aitxitxe, alejo, zarra, ba, seguru bere, idik sosega ezinik eta lotu izan solon, eta beste duzti, ba, karka bara retira iziren, ba, eta aitak zelan, ba, koixin nindu, notxara baten nindu egon, ni, solon bartzaren, atxin egun mekazitzen zarmudun, manta bat eta almuda pare bat imine eta senior, eta aitak hartu, eta zen, ikusko bat zen, zelan marrazki intxe. Horri? Baina, Monikako bat, aitan irudi, holan, eta azpian, otzaratxue, ama, zein egarren dala. Eta aiztari, atzo batek eukion hemen, baserrikok, eta gero atzo egun denero egin gaur ekarko de batzera, han bizitanak, zarrenak. Hume, bakotxak gehienak, esan, alaberi bere esan otzon, Gasteizko alaberi esan otzon, ikusko zulidea, zenbete abioi ikurtetzen duen, eta bai, gehienat ere abioiak. Eurentzako abioia? Abioia, eta ganera, ba, esan otzen guretzat, abioia gaur egun bat turismo edo vieja edo gauza ederrak adiera zaten dasko ez. Beha, guretzat abioia zeu zer terrorifiku, ose, ikeratu itxen ginen abioiakaz. Eta zan, bat behin ametraia egin du, esan, urrengon abioia jauz izan ez zondon. Orduan guretzat abioia, eta abioia, bai, ametraia eta bere. Eta orduan guretzat abioia ziren zeu zer bildurgarri. Eta zaren, eta klar, abioia eta hoz gehienetan. Eta hor bere abioia agertuten da, bai ikusten da, Monikako bat, klar, zazpi urteko hume batekin lehin, holan ikusten da, eta azpi, otzara txue, hume batean. Areaz gehatuko zen. Berari ageratu jatzen antza. Eta oso gauza politxek askok, zera, reja, gaita zelan kartzelan eukinean, eta zen, eta zera pintxe kartzelan, airu dintxe eta bat. Baina abioiak gehienetan. Inkontu, aita bera, geure aita bera, ondo nio bizkar gineko, hala. Hau gertatu zen. Zebera kontatzen, zelan, eba, eurek egunkariren bat, periodikuren bat edoan, eta eskurik eskueta zaren, eta haitxu, sopelan abioi bai jauzi, ez dizerta. Artu egon eta, hene, hau nauretxe bada, seguru bere. Minetu larrik izango ziren, eta zaren, eta, con quien estamos, seguru bere, ozak, lehenengo pregunte hori izen, donde estamos, kolor rojos, eta, ah, con amigos, esan egon. Ozak, non jauzi da, nesekin fijo-fijo eta bildurzan. Claro, ya sartzen eto zen... Berton neguezan besteak, eh? Berton neguezela besteak. Eta hori gaitik.
Eta esekin non diusidan, ba, hemen izan zan. Arek andrak ikusten direnak gane retratu nahal. Ba, hor da, haus. Etzen patxaz eta hausia zan dut. Oli, oso. Eta da dinotu, nik abio irik enun ikusi, baina arek olzatitzu batxen gendu zen dut.